Ez, nik uste dut estrategi ezberdinak izan ditugula herri honetan eta zilegi da estrategi ezberdinak egitzen, estrategi politikoak izan balira. Baina nik uste dut 1976-1977an honuntza eduki ditugula behintzat abertzaletasunaren barruan bi ikuspegi erabat diferente. Bata estrategi politikoa eta soilik bide demokratiko eta politikoetatik burutuko zena, eta beste bat, ba, estrategi ezberdinen bilduma suposatzen zuen estrategia. Ba, esatu zen masa borroka, borroka instituzionala eta baita ere borroka armatua, ez? Orduan, guzti horren nahasketak urte batzutan iraundu gehi egiten gure ustez. 35 urte pasa dira, estrategi hori martxan jarri zenetik. Eta bat batean, estrategi horiek hiru hamarkadetan talka egin duten neurrian, bat batean, borroka armatua zegoen estrategi horrek esaten du amaitu dela. Eta horrek erabat aldatzen du ezker abertzalearen ibilbidea. Ze gertatzen da, bi estrategi horiek hamarkada guzti horietan talka egin baldin badute, orain nola begiratzen da, bueno, aurrez aurre ikusi, bakoitzak zein ibilbide egin, balantzea egin, egin behar baldin bada, batzuk esaten dute ez daukatela zertan egin behar balantzerik, eta ikusi etorkizunari begira ze minimo, ze oinarri hitzartu daitezken etorkizun hori irabazteko edo lantzeko, ez? Bueno, nik uste hori izan dela, azken hamarkadetako ba, nire ustez estrategi oker eta anker baten ibilbidea. Da ondorioak momentu honetan ez ja gatazka politikoaren ondorioak baizikan estrategi oker baten ondorioak, biktimak eta presoak hor dauzkagu momentu honetan bueno, konpontzeko zain.